Errigora proiektua sortu zen duela 3 urte bat, gutxi gora bera, eta asmoa izan zen bere garaian, ikusten zen Nafarroako hegoaldean bazegoela euskararekiko arazo bat, eta euskarak ez zuela inolako lekurik Nafarroako hegoaldean, eta orduan komentatu, proiektu honen bitartez planteatu nahi zena zen horri buelta bat ematea, ez? Buelta hori emateko, begiratu ziren hainbat proiektu edo egoera ekintza egin zitezkeenak, eta ikusi zen nola bertan ere bazegoen beste arazo bat, eta zen nekazariek haien produktuak saltzeko gaitasun hori txikia zela, edo posibilitate hori ikusi zen biak batera uztartu, eta produktu bakar batean hori aurrera eraman izateko, ez? Horren bitartez ikusi zena izan zen, produktu hauek saltzearen bitartez eta salmenta horien portzentai bat bertako euskara indartzeko balio zezakela ikusiz, ikusi zen egin zitekeela, eta urteak aurrera joan ala ikusi dena izan da, bere fruituak lortu ditu dela, eta azkeneko urteetan gero eta saski gehiago saldu izan direla, eta 25%, saski horien 25% normalean joaten da bertako euskararen egoera hobetzera begira. Bai ikastolen egoerako hobetzeko, bai bertako elkarte edo danadalakoak hobetzeko, eta beste alde batetik ere ikusten zen, bertako nekazariek euskararekiko zuten kontaktua txikia izanik, zer hobeto, baina euskerazko etiketak sortzea, euskerazko mundu bat sortzea, eta guzti horrek ekar zezaken guzti hori ez, beti onuragarri izan zitekela, ez? Saskia da produktu bikaintasuneko produktuak osatutako saski bat. Imanolek esan duen bezala, saski horretan Nafarroan ekoizten diren produktu desberdinak, ezaguna ditugunak eta oso ona direnak, bai konserba, bai olio, aurtengoan zukuak ere sartu ditugu, eta beste batzuk ere agertzen dira. Saski osoa da, gainera produktu ekologikoari ere bere lekua egin zaio, eta benetan ni probatu ditut, eta oso produktu ona dira, bai norberarentzat, bai opari on bat egitean nahi baduzu ere Gabonetan, atxineko Gabon otzarak eta badago itura bat gure herrian, ez da? Eta, honekin batera, gonbidatu nahi zaituztegu, saski hau erostera. Ez arete da mutuko. Saskia eskatzeko interneten bidez, hor agertzen da web horri bat, nola saltzen den, zer egin behar den eta nola eskatu. Gaur hasi da kanpaina, eta bukatzen da azaroaren 12an. Gero izen guztiak hartzeko, eta gero esango diegu nun jaso eta nun ordaindu eta horrelako gauzak. Bilbon daude toki ezberdinak eskatzeko eta jasotzeko saskiak. Eta ardun nahiko hurbil, bakotxaren etxetik nahiko hurbil, eta ardun gero esango dugu zer egunetan jaso behar dan, ia ziur azaroren bukaeran izango dela. Azken marka nahi dugu egin aurten, igez baino, hotzara gehiago saldu nahi ditugu. Igez 1500 saldu genituen Bilbo mailan, eta, venga, apunta hau, hemen dakazue, zerrendatxo bat edo papertxo bat, non zuen izena, eta bizena, herria eta abarreta abar jarri alduzuena, eta errigora.eus, hor daukazue, non eskatu.